Bizkaia Irratia, bizkaieraz. Eusko Ikaskuntza, Udane Goikoetxea. Entzuleok, ondo etorri. Ondo etorri beste behin Bizkaia Irratiaren sintoniara. Eusko Ikaskuntzak bideratutako minutu honetara. Azken baten segunduak dira, baina segunduek minutuak osotzen ditue, eta minutuek orduak. Guk 30 minutu behintzat badaukagu aurretik. Eta gainera denbora hau ondo baliatuko dugu. Edo behintzat horretarako ahalegina egiteko prest gatoz. Ondo dakizuenez, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta hilabeteko azken eguaztenetan batzen gaitu sintonia honetan Eusko Ikaskuntzak. Eta gaur Eusko Ikaskuntzaren kongresua da dakarguna. 17garrena da. Izenburua, gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Marta Ajuria, egun on eta ondo etorri. Bai, egun on, eskerrik asko. Eusko Ikaskuntzan zuk asko daukazu esateko, Marta. Hasteko esango duguna da, Bizkaian behintzat lehendakari orde zarela, orain hilabete gitxi batzuk. Zelan? Bueno, esan duzun moduen hilabete gitxi daramatza, baina bueno, ondo, sorpresa handia izan da, ze lan interesgarri asko egiten dabez eta oso interesgarria izan da. Bai. Zein da zuk egiten duzun lana, Marta, apur bat hobeto ezagutzeko, bueno, ba, zeuen bidea zein dan? Bueno, hilabetero batzartu egiten gara lehendakaria eta lehendakari orde guztiak batzar orokor bat egiteko, eta gero ja Bizkaian, ba, ni egiten dodana da sailekaz, berba egin, udaletxeko arduradunekin, hitz egin hitzarmenak sinatzeko eta halako gauzak. Behin esaten euskun, Jon Kortazarrek Eusko Ikaskuntza transatlantiko handi bat dala. Atlantikoan zehar dabilen ontzi handi handi bat. Bere gela eta guzti, eta gela horrek asko dira, ze Eusko Ikaskuntzaren sarea oso zabala da, ez da? Bai, oso, oso. Euskal Herritik kanpo be badau Eusko Ikaskuntza. Eta gainera jende pilo osatzen dau, eta lehen esan dudan moduen jende oso interesgarria eta oso landua. Eta oraingo honetan, lan guzti horren artean, kongresua da prestatu dozuena. Esaten izan dugunez, Eusko Ikaskuntzaren 17. kongresua. Eta izenburuak asko dino, baina hori guzti hori hobeto ezagutzeko ahalegina egingo dugu Marta zeuri esker. Gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza da kongresu honen izenburua. Bai, izenburu hori esaten dugunean, zer esan nahi dugu esaterakoan, ba, ados egongo gara gizartea beti egin behar du aurrera, ez? Baina proposatzen duguna garrantzitsua dalako, guk behintzat pentsatzen dugu garrantzitsua dela, aurrerapen hori iraunkorra izan behar dala. Hau da, kontutan hartuta aurrerapen kostuak zein izango dan. A ber, kostuaz berba egiten dugunean, ez dugu bakarrik esaten kostu ekonomikoa, beste asko izan daitezke. Adibidez, ba, kostu soziala, kulturala. Kontutan izan behar dugu gaur egiten denaren araberan, ekonomiaren, industriaren, merkataritzaren arloan, orain erabakitzen doguzan politikak edo neurriak etorkizuna eta etorriko diren belaunaldiak baldintzatuko dabela, ez? Gizartea aurrera doalako eta eten barik aldatzen dagoalako. Hori da arrazoi garrantzitsuena. Horretarako hemen kongresu honetan atal diferenteak edo desbardinak daukazuez. Gizarte tentsioa, bizi kalidadea, gizarte memoria, genero sistema, berrikuntza, gizarte solidarioa, guztionari balio handiagoa emotea justizia, globalizazioa, ardatz guzti horrek hartu beharko litzatekez analisi bat egiterako orduan kontutan, ezta? Bai, halan da. Gai guzti horrek gizarte aurrerapen iraunkorrerako kontua hartu behar direz eta kongresuan zehar landuko dira. Esate baterako, hemen nik neuk ez dakit kongresua bera entzuleari ondo transmititzeko zelan hartu beharko geunken. Baina esate baterako gizarte tentsioaren atalean hor zera izango da, sarrerak, tailerrak, lan mahaiak, komunikazio saioak, dinamika diferenteak, liburuak be bai. Hemen kontua da, gatazkea bera arlo zabal baten hartuko dozuela, mahai gaineratuko dozuela, ezta? Bai, halan da. Eta gainera, kontutan izan behar da batzorde zientifiko bat eratu dala. Kongresuaren edukina eta material guzti hori aztertzeko, koordinatzeko eta zuzentzeko. Batzorde zientifiko hori hainbat diziplinen artekoak direz eta esan leike eusko ikaskuntza bezain anitza dela. Batzorde zientifikoak aparteko garrantzia dauka eusko ikaskuntzan beraz. Bai. Gainera kideak hautatzeko hainbat irizpide kontutan hartu izan dira, hizkuntza, espezialitate alorrak edota lan eremuak, lurraldeak. Gaur egun oso importantea dala dan emakume eta gizonen presentzi berdina. Bai, jende oso importantea, osatzen dabe batzorde zientifiko hau. Beraz, gizarte tentsioan, gatazkan dagozan gizarteak, biolentzia politikoa, krisialdi ekonomikoak eta bestelakoak landuko dira. Gatazkari aplikatutako sormena, konponbiderako esperientzia alternatiboak. Gizarte mugimenduak eta bakearen erronka. Biolentzia eremu pribaduan eta harreman personalak, ulertzeko gakoak eta konponbiderako mekanismoak. Bigarren ardatza bizi kalidadea da. Espazioa eta bizigarritasuna, gure huriak, gure herriak, bizitzeko egokiak dira? Noiz arte izango da kontsumoa bizi kalidadearen sinonimoa? Bizitzarako gaitasunak, zelan prestatzen dira belaunaldi barriak gizarte onuragarriago baten bizitzeko? Demografia, bizi kalidadea eta bizi zikloa, haurtzaroa, gaztaroa, helduaroa, hirugarren adina, ulertuteko era desberdinak. Osasuna ikuspuntu etikotik berritzea. Hori bizi kalidadeari lotutako bigarren ardatz honetan landuko dana. Hirugarren ardatza gizarte memoria. Transmisioaren eginkizuna gaur eguneko gizartean. Oroimena ondare gisa, ondarea oroimen biltegi gisa. Isiltasuna eta oroimena berreskuratzeko prozesuak. Oroimena eta eguneroko bizitza. Zelan gogoratzen dabe gure huriek, gure herriek. Goazen laugarren ardatzera genero sistema da. Maskulinitate, feminitate ereduen hausturak eta iraupenak. Bizitza personala, soziala eta laborala. Ezinezko puzzlea. Boterea ez da banatzen eta ez da partekatzen. Emakumeek ardura handiagoko lanpostuak izateko dagozan oztopoak. Boterea erabilteko sozializazio berriak. Berrikuntza da bosgarren ardatza. Sare sozietateak edo sareen zereginak gaur eguneko munduan. Prozesu parte hartzaileak eta antolatzeko eta gobernatzeko era berriak. Abanguardia eta sormena 21. mendean. Sormen prozesuak, aplikazio eremuak, joerak, protagonistak. Aldaketa bazterretako eremuetatik norbanakoa eta gizartea aldatzeko jabekuntza prozesuak. Gizarte solidarioa da seigarren ardatza. Migrazio prozesuak eta proiektuak, immigrazioari buruzko kontaketak. Migrazioa eta gizarte hartzaileak, aniztasunaren kudeaketa. Garapenerako lankidetzaren bilakaera eta gaur egungo egoerea, eztabaida teorikoak, etikoak eta praktikoak. Beste globalizazioa, gizartean marginatzeko eta baztertzeko modu zaharrak eta berriak. Gizarte zerbitzuen iraunkortasuna eta erantzukizuna ongizate gizartearen testuinguruan bermaturiko eskubideak. Guztionari balio handiagoa emotea hurrengo ardatza. Esate baterako, publikoaren eta pribatuaren arteko dikotomiaren kritika hartuko da hor aintzat, publikoa dena jabetzeko eta pribatua dena publiko bihurtzeko esperientziak eta bizipenak. Justizia be landuko da. Justizia administrazioa eta hiritarrak elkarren artean komunikatzeko moduak eta formulak, justiziaren eta gizartearen artean, justizia alternatiboa, defentsa bulegoen eta beste bitartekari batzuren zeregina esate baterako. Eta bada gehiago, globalizazioa. Nortasunari buruzko eztabaida mundu globalizatuan. Homogeneotasuna eta deuseztapena, ala kultura aniztasuna eta iraunkortasuna. Gizarte eta kultura hibridoak, Badagoz, izan leitekez. Eraldaketak espazioan eta denporan, migrazio prozesuak eta beste nomadismo batzuk, deskokapena, turismoa, bidaiak, globalizazioaren aurkako mugimendua, erresistentziak, alternatibak eta ikuspegi kritikoak. Horrexek ardatzak. Zeren ardatzak? Eusko Ikaskuntzaren 17. kongresuarenak. Eta esaten izan dugunez, gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza da kongresuaren izenburua. Noiz? Aurten, Semendian, Semendiaren 18an, 19an eta 20an. Non? Gasteizen, Europa Biltzar eta Erakusketa Jauregian. Nok antolatuta? Eusko Ikaskuntzak. Eta kongresu honetan, esaten izan dugu atarian, aniztasuna parte hartzaile aldetik be izango dela. Bai, halan da, parte hartu ahal izan dabe, osea, gura izan dauan jende guztia pertsona eta erakunde orokor prozesua irekia izan dalako. Ondino proposamenak aurkezteko epea zabalik dago, ekainaren 31an amaitzen da. Hori da, ze hori era horretara sistema horregaz egiten dozu, ez da? Eusko Ikaskuntzak oro har funtzionamendu hori erabiltzen dau, ateak zabaldu, proposamenak jaso, aukeraketa egin eta gero hori apur bat antolatu. Hori da, hori da. Beti ere kongresuaren helburua eta ardatzei egokitzen ba zitzaion, eh? Eta zuk honetan guzti honetan, Marta, zer da azpimarratuko zeunkena? Hau da, kongresu hau egingo da, aurretik lana dago eta ostean be egongo da. Bai, bai. Ez dut aipatu Eusko Ikaskuntza, ni behintzat entzunda daukadana da, kongresuak prestatzen edo antolatzen dabezenean eta beste zenbait aktibidadeak prestatzen dauanean, gai guzti horiek herri honen beharrak beti kontutan eukiten dau. Orduen, zuk esan dozun moduen, lan asko egongo da, ze ondino aurrera goaz ibilten eta gauzak egiteko posibilitate handia dago. Hori da. Eta hemen azpimarratzeko beste kontu bat be badago, Eusko Ikaskuntza bera kongresu batetik sortu zela. Bai. Halan da, uste dut izan zala orain dela urte pilo, bai. Sortu zana, eta gero, ba, hori, ia bi urtero edo kongresu bat antolatzen dau, eta lehen esan dodan moduen gaiak eta beti izan dira gaur eguneko gaiak eta oso interesgarriak eta beharrezkoak herri honetarako. Beraz, esateko moduan gagoz aurrerapen sozialetan vanguardista dela Eusko Ikaskuntza? Bai, nik uste dut baietz. Lehen aipatu dudan moduen, abendutik hona, Eusko Ikaskuntza ikusi dodana hori izan da. Guztiz ados. Aurrerapen eta lan oso oso zabalak eta oso onak egiten dabezela herri honetarako eta oso aurrerakoiak. Eta Gasteizen egingo dan jardunaldi honetan, hau azaroan edo Semendian izango dela, be aipatuko dugu bide batez, badaukagu funtzionatzeko sistema bat, eta hori be izan leiteke aurreratua dana, ezta? Gaiak mahai gaineratzeko eran, zer daukazue, adierazpenak egingo dira, World Cafe izenekoa be badaukazue, liburuak aurkeztuko dira. Bai, bai. Hoi, zuk aipatutako batzuk direz, ponentziak egongo direz, dokumentala, fikzio proposamenak eta ez dakit nola esan, Bai, bai. Dokumentalak. Dokumentalak, bai, eta instalazio artistikoak. Eta hori guzti hori danon artean kontrastatu egingo da, profesionalak egongo dira, agenteak, pertsona interesaduak, bueno, azken batean, lehen esaten esan duguna, ba, zabalik dago ateak beti be, ba, bueno, gaiari lotuta egon ezkero. Dana dela, Marta, zeo zelan gizartea da hor islatuko dozuena. Bai, nik uste dut atal guztiak, ez? Lehen aipatu duguzan landutako gaiak dire lurralde eta bere baliabideen antolaketa eta kudeaketa, enpresa dinamismoa, ekonomia eta fiskalitatea, hiriak berrasmatzea eta garapen iraunkorra gizarte arloan, ekonomia arloan, nik uste dut, ba, gizarte osoa hartzen dauana, ez? Arlo guztiek. Bai. Zer itxi dugu Tintontzian? Zuk Eusko Ikaskuntzatik zer da azpimarratu gurako zeunkena? Ba, nik uste dut, orain egindako lan importantea, Eusko Ikaskuntza argitaratutako hainbat liburu interesgarriak, eta antolatzen dabezen jardunaldiak eta oso garrantzitsuak direzela. Bai. Eta amaitu aurretik, kongresura edonok joateko aukerea dauka, Marta? Bai, hala da. Oso importantea da niretzat behintzat, jendeak parte hartzea garrantzitsua da, ze halan ikusiko da ze nolako lan egin dan, eta ba, bueno, ezagupena, ez? Bai, Eusko Ikaskuntzak egindako lan guzti horin, erabat ezagutzea izango litzateke. Bai, ze batzutan emoten dau gai batzuk urrun geratzen jakuzala, ezta? Bai, bai, halan da. Eta nik uste dut, kongresu honetan landuko direzen gai gehienak, hiritarrentzako nik uste dut, interesgarriak direzela, Ba, gonbidapena be luzatuko dugu hemendik geure entzuleentzako. Hori da, Parte hartzeko, Gasteizera joateko, Europar jauregira, eta lehen esan dugun moduen, azaroaren 18an, 19an eta 20an. Han egongo garela. Marta Ajuria, oso gustura egon gara zurekin berbetan, ia zelan doan zeure bidea eusko ikaskuntzan, oraindik ez dalako denbora askarik joan kargua hartu zendunetik, eta bueno, ba, ia hurrengo baten be elkarregaz berba egiteko aukerari daukagun. Mila esker zeuei, eta hori, hurrengo arte. Lotu nahi.